Abaroa jauna, zurea da hitza. Bai, nik berriz eskerrak eman gaur gaiari dagokion dimentsioa eman diozuelako. Egia da hezkuntza batzordean gaude eta hezkuntza beharrizanei buruz hitz egin dugu, baina egia da baita ere errealitate hau hezkuntzaz haratago doala. Hemen egon naiz zuk ekarri dituzun liburuak ikusten eta gida ikusterakoan ikusten da nola hezkuntzaz haratago ere eguneroko bizitzan errealitate hau duten aurrak nola bizi diren, eta uste dut garrantzitsua dela hezkuntzan baliabideak ezartzea, formazioa bermatzea, baina garrantzitsua dela baita ere zuek elkarte modura ematen duzuen laguntza hori, familiek behar dutelako, eta familiek ulertu behar dutelako hezkuntzaz gain eguneroko bizitzan ere, beharrizan horiek dituzten pertsonak, behar dutela, beste mota bateko arreta behar dutela. Beraz, horregaitik esaten dut, ekarri duzuela gai bat eta eman diozuela, naiz eta hezkuntza batzordean egon, benetan merezi duen dimentsioa. Beraz, beste barik eskerrik asko. Eskerrik asko, Abaroa jauna.